Egunon zamudiotik, gaurkoan Bilbao Athletic eta Mirandes izango ditugu aurrez aurre. Imanol de Lasotaren debuta izango dugu ikusgai minutu gutxi barru. Ilusioz beteriko beste denboraldi bat aztear da, eta horretarako santurtziarrak onako amaikako hau zela iratuko du. Atean Unai Pérez, lauko lerroan eskerretik eskubira Mikel Cortázar, Antxon Jaso, Jon Sillero eta Álvaro Núñez Euskarri lanetan. Unai Nabeira eta Victor San Bartolome iruko lerroan Jonka Bogorkagirre eta Jon Guruzeta aurrerari lanetan golaren arduradun Juen Urain. Aulkian Xabi Arberas, Luis Bilbao, Beñat de Jesús, Diarra, Mikel Goti, Oier López, Alex Padilla, Ibai Sanz eta Kepa Uriarte izango ditu Imanol de Lasotak. Mirandesi dagokionez, Lolo Eskobarrek amaikako hau zeleratuko du. Atean Raúl Lizoain, lauko lerroan Imanol García Dalbeniz, Víctor Sánchez, Odei Onaindia eta Iago López. Euskarri lanetan Meseguer eta Marcos López, iruko lerroan eskerretik eskubira Vicente Rementeria eta Boyan Letich. Eta aurreri lanetan Simon. Aulkian Sergio Carreira, Alejandro López, Juan Durán, Óscar González, Ricardo Capellini, Aritz de Miguel eta Ramón Juan Remírez izango ditu Lolo Eskobarrek. Hortxe dituzue Mirandeseko jokalariak argazkia ateratzen denboraldi aurreko lehen partida izango dute Zurigorriek. Honako honetan aste pare bat daramatzate entrenatzen. Gaurkoan lehen aukera izango dute Imanol de Lasotari euren talentu guztia erakusteko. Mirandesi dagokionez, entrenatzaile berria izango dute Mirandan denboraldi honetan, eta bi aurpegi ezagun amaikakoan, batetik Imanol García Dalbeniz iazko denboraldian Bilbao Athleticen aritutakoa gaiartakoak sekulako denboraldia jokatu zuen Joseba Etxeberriaren agindutara aurten debuta izango du bigarren mailan. Bestetik Iñigo Vicente dagoeneko Mirandesen aritutakoa, iaz ez zuen sorterik onena izan. Athleticekin minutuak behar ditu deriokoak jokalari desberdina da, eta aurten Mirandesen izango du aukera hori. Gaurkoan titular lanetan izango ditugu biak ala biak eskerretik bata besteren atzetik. Dagoeneko 22 protagonistak berdegunean kokatuak ditugu, baina ez ezagun epaile jauna aztu. Gaurkoan Gorka eta Jo jaunak gidatuko du partida sorterik onena Gorka eta Jo jaunarentzat. Ea partida lazaia ikusten dugun. Txistua jo du dagoeneko epai jaunak, partida abian da Gasituagako futbol zelaitik. Rementeria eskuinera jokatu du Iago Lopeztekin, aurrera jokatute Boyan Lekitxekin. Baloia Zurigorria izango da. Nabeira ezkerrera jokatu du ondarrutarrarekin, Mikel Cortázarrekin. Atzetik landuko du erasoko jokaldia Bilbao Athleticek. Izan bezala entrenatzaile aldaketa Zurigorrien aldean. Bi urte eta gero Joseba Etxeberriak aulkia utzi zuen kontuz orain. Arriskoa egon baiteke Jon Guruzetaren eskerka da kontuz, baina abantaila guztia Lizoainek zeukan. Baloia mantxo heldu zaio atezainari. Esan bezala aulkian aldaketa izan dute Zurigorriek. Joseba Etxeberriak kargoa utzi du bi denboraldi eta gero orain santurtziarrak Imanol de Lasotak giratuko ditu. Lehoikumeak kontzeptuak aldatuko ditu santurtziarrak bi aste baino ez daramatzate entrenatzen. Gaurko partidak kontzeptuak zehazteko balioko du, eta horrez gain erritmoa hartuko dute jokalari Zurigorriek. Luze jokatu du Perezek, Bularsa ongi jaitsi du baloia, Jon Guruzeta gorputza ongi baliatzen. Donostiarra atzera jokatu du Álvaro Núñezekin. Sondiko Estarrak aurrera egin nahi du aulkien parean, atzera jokatura izan du Jon Guruzetarekin. Ongi presioan orain Mirandes. Antxon Jaso luze jokatu du Abizkoak ezkerretik erasoan. Jonkabo ongi ezkerrez kontrola, alare jokoz kanpoko pozizioan zegoen bilbotarra. Ezkerretik orain Mirandes jokoa ukiturik atera nahian, luze jokatu arrobikoak gazteak. Victor Sánchezek ez du ongi baloia jo, baloia zuztenean kanpora joan da atzetik landuko du erasoko jokaldia Athleticek. Jon Sillero aurten ere Bilbao Athleticen bueltan da, iazko denboraldia Numantzian utzita jokatu zuen erdiko atzelariak
aurten aukera izango du berriro ere Bilbao Athleticen aritzeko jokalari, veteranoa garrantzitsua alako jokalariak. Aldagelan izatea baja garrantzitsuak izan ditu Bilbao Athleticeka. Aurten Luengo Bernaola edo Bake bezalako jokalari veteranoek taldea utzi dute, beraz Jon Silleroak aukera izango du jokalari gazteagoak lantzeko, saintzeko, kontuz orain joen urain. Area barruan sartu baita eskuinka da, ongi bota da lurrera Mirandeseko jokalaria, alare. Bilbao Athleticek erasoan jarraituko du, erdirak eta Victor San Bartolomek luze doa, abantaia guztia atzelariak doka presioan orain jonkabo, barrutik meserrekin jokatu du berriro ere, Mirandes jokatu nahian, keino, egindu arrisku hartu zatzetik, jokatu nahian Mirandes, ongi presioan Bilbao Athletic. Arre, ongi, irten dira, ataka, horretatik Lolo Eskobarren mutilak, Iñigo Vicente, keinu egin dio Victor San Bartolomegi. Kolpe hartu du Barakaldokoak, alare partidak jarraituko du, jokoaren ekimen aldatu du Vicente, eskuinka da, luze ongi, Antxon Jaso ongi kokatu aztegoen, atesainak baloia eskatu dio Antxon Jasori, alare, ahoizkoak baloia luze jartzea arabaki du. Eta hortxe, Imanol de Lasotaren aginduetako bat, presioa oso altu egitea, Antxon Jasok berehala ateratzen du atzeko lerroa, zela erdira arte keinua argi ikusten zaio ahoizkoari, besoak zabaldu, garrasi eman eta taldekiak zela erdira arte bizkorra ateratzen ditu Antxon Jasok, bien bitartea jokoa etena dago hasituagan, hortzen zuen meseger lurrean minartua. Garrasiak nabariak dira erdilariaren partetik, kontuz lesioak ekidin behar baitira denboraldi aurreko partietan, hortxe dituzue taldekideak mesegerren inguruan medikoen laguntza beharko du erdilariak, medikoak xistu bizian erdilaria hartatzen ari dira, ea mesegerrek ez duen ezer eta partidan jarraitzerik duen. Lesioak ez dira albiste ona, are gutxiago denboraldi aurrean. Ez dauka itxura honik erdilariak oraindik berdegunean etzanda jarraitzen du, ea sustua baino ez den, alare badazpadan Lolo Eskobarrek jokalari bat beroketa lanak egiten jarri du. Ez da bezala jokoa etenda gasitua ban. Hortxe duzue dagoeneko sutik meseger, ematen du eskuin txorkatilean min hartu duela, errenka berdegunetik irteten euskarria ematen du, alare ez duela inolakorik arasorik izango. Partida jarraitzeko albiste honak dira horiek Lolo Eskobarrentzat, eta guretzat baita ere espait dugu lesiorik ikusi nahi. Kontuz erasoan ari baita Mirandes, Bojan Letic saiatu da metroak aurreratzen, baloia kanpora jantzaio hegaleko jokalariari, atzetik landuko du jokaldia Bilbao Athleticek. Barrutik Gorka Agirre atzera jokatu du Jon Guruzetarekin, honek baloia gehiago atxeratu behar izan du. Jon Sillero, barrutik orain Unai Nabeira, atzera jokatu du Perezekin. Atzetik jokaturik irten nahi du, laguntza eman dio Alvaro Nuñezek. Victor San Bartolome orain egalore etorrita kapitainak, barrutik jokatu du Nabeirarekin, ongi irten dira presio egoera horretatik. Jon Guruzeta jokoaren ekimena erabat aldatu du, baloia ona da. Bertatik espazio dauka Mikel Kortazarrek, jaz egiten duen ondarrutarrak erdirak eta penalti punturantz dihoa, arriskua urrundu du Imanol García Dalbenizek. Kontrolean estu asmatu Antxon Jasok, baloia joan zaio Nafarrari, alboko sakia izango du Mirandesek alde. Dagoeneko joan zaizkigu partidako lehendabiziko 5 minutuak, momentuz aldaketarik ez, markagailuan utxean dira Bilbao Athletic eta Mirandes, denboraldi aurrea hasi dute gaurko honetan lehoikumeek. Buruzongi Gorka Agirre baloia jaitsi du Rementeriak. Mirandesen
fitxaketetako bat ezango dut ba. Arenasetik Mirandeserako bidea egin du Rementeriak iaz, sekulako denboraldia jokatu zuen Gobelan, gola ere egin zion Atletiki, aurten aukera izango du Smartband ligan. Derroinendia aurrera metroak irazitu atzelariak, barrutik jokatu nahian Mirandes, ez du asmatu kontrolean orain Mirandeseko jokalariak baloia berreskoa dute Zurigorriek. Ongi keinu egin ez orain Álvaro Núñez. Sondiko estarrak jokoren ikimena aldatzea erabaki du. Ongi kontrolean jonkabo pixkat luze jantzta joa gaine hartu di orain. Onain diak Rementeria gorputzaz baliatu nahi izan da. Erdilaria atzetik etorrita falta egin dio Victor San Bartolomek. Ez dago etenik partidan Imanol García Dalbeniz, barrutik jokatu du Inigo Vicenterekin, luzean jokatu nahi zuen Imanolek, alare Inigo katzera jokatzea erabaki du. Eskerretik biak, Alabiak Rementeria burua txadu, baloia barrutik, ongi jokatu dute orain Mirandesekoek, ongi defentsalanetan baitare jonkabo, barrutik jokatu nahi alnabeira, baloia galdu dute kontuz arrisko egun bat daiteke Vicente, are hartzean da deriokoa, area barruan sartu da, jokalari Zurigorri singuratu azegoen Inigo Vicente, ongi defentsalanetan orain, delasotaren jokalariak, Álvaro Núñez, burua etxadu zondiko estarrak, luzte jokatu du juenen bila, zeinen ongi baliatu duen, Durangarra korputza barrutik, jokatu du Gorka Agirrerekin, bikain orain juen orain, metroak dituzte Zurigorriek baloia sakonean eskerrera Mikel Kortazarren bila, metroak aurretik ditu Kortazarrek burua etxadu, erdirak eta ongi defentsalanetan Iago López, partidako lehen kornerra izango du alde, Bilbao Athleticek. Ongi partidan biak alabiak joko bizkorra ikusten ari gara, bai Imanol de Lasotak baita Lolo Eskobarrek ere esan azuten erritmoa enmaina izioltela euren taldeen partidei. Eskobarrek esan adu entzaiola gustatzen bere taldeak atzean sartzea, partidia agileak ikusi nahi dituela, taldea oldarkorra izatea nahi duela, lehen minutuetan bintzat hori ikusten ari gara Mirandesen partetik. Eta Imanol Delasotaren lehen zertzeladak ere ikusten ari gara, baloia galdu eta berehala presiora dihoaz. Jokalari Zurigorri guztiak, alare presioa oso antolatua izaten ari da, arazoak izaten ditu Mirandesek zelaiaren asken metroetan, metroak irabazteko. Atzetik landuko du jokalde orain Mirandako taldeak, Imanol García Dalbeniz aurrean dauka Jon Gurtzeta, iaz taldekide izandakoa. Ongi presioan indartsuna beia, alare epaileak eta jo jaunak falta adierazi du lurrean. Garrasika Imanol García Dalbeniz, ezin dezakegu ikusi aulkien parean baitago. Alare gaiartakoak ez du inolako arazorik izango, partian jarraitzeko ala ematen du zutinik. Da, alare, ematen du berdegunean minutu batzuz utzi beharko duela. Victor Sanchizek jarri du dagoeneko baloia jokoan, Odeio Nangia. Iaz, Indiako Superligan aritu izan zen. Oinan dia, kontuz erain Imanol erasuan baitago. Kozkanpoko posizioan zegoen gaiartakoa eta azan bezala Oñandiak Indiatik Mirandarako bidea hartu du berriz ere. Mirandan aritutakoa da Iraolaren esanetara ibili izan zen erdiko atzelaria, iaz Indiako Superligan aritu izan zen, aurten berriro ere Mirandako atzeko defentsa hori erdiko atzelari lanetan defentsa hori zuzenduko du Odeio Nangiak. Onki presiotik irteten orain Álvaro Núñez, ezkerretik antxon jaso buru altxadu ahoizkoa, jokaren ekimena erabata aldatu du kontrolean. Ongi Jon Gurtzeta buru altxadu donostiarrak, pasea barrutik naiztuen Imanolek baloia zuzenean kornerrera bideratu duenean, eta hortxe duzue oraindik ere errenka Imanol García Dalbeniz, min hartu du gaiartarrak. Kornerra orain eskuinaldetik izango du Bilbao Athleticek.
Zurigorrien, bost jokalariare barruan, baloia luze bigarren zutonera Antxon Jasoren. Errematea zuzenean, kanpora joan zaio, burukada erdiko atzelariari. Gaitz egin ezagun orain, Imanol de Lasotas, lehen denboraldia du, Santurtziarrak Bilbao Athleticen aulkian. Iaz, gazte maian, entrenatu zuen sekulako denboraldia egin zuten. Athleticeko jubinilek, txapeldunen koparako ere zailkatu izan ziren De Lasotaren mutilak. Alare, sorteak bizkarra erakutsi zier Malagak kaleratu egin zituen, eta gerora kargo utzi zuenean Joseba Etxeberriak Imanol De Lasota hautatu zuten Bilbao Athletic gidatzeko. Arrobiko taldeak bikain ezagutzen dituen entrenatzaia da santurtziarra. Athletic ez gain Eibarren ere aritu izan da arrobiko taldeak gidatzen. Aurten berak esana du ametza betetzen ari dela Bilbao Athletic gidatzen. Jokos kanpoko posizioan Segon Simon bikain ikusi du marrazainak. Balo jabetza Zurigorria izango da. Mikel Kortazar luze jokatu nahi izan du. Ondarrutarrak abantaila guztia onainiak zeukan. Baloia mantzo heldu zaio Raul Izoañi. Barrutik jokatu du Mesegarrekin. Eskuinan Iago López. Pase aurrerantz Rementeraren zat. Barrutik berri nore Iago López. Marcos López orain. Eskerretik Sanchis. Eskerra jokatu du García Dalbenizekin. Zelai erdiko marra pasadu Gaiartarrak. Barrutik jokatu du Bizenterekin. Ongi baliatu du gorputza Iñigo Bizentek. Tekniko gizeinen jokalari fina den Deriokoa. Burua etxadu orain García Dalbenizek. Kontuz honek esker bikaina baita. Baitu. Eta horren adierazle, kontuz orain jaurtik eta urrutetik Mesegarrek bikaina geldik eta Perezen partetik erora aldaratzen ere erreflexu bikainak erakutsi ditu orain. Atesainak partiako 15. Minutuan aukera argia izan du orain Mirandesek. Bikaina Unai Perezen erantzuna lehenendik Meseger gerora Simon izan aukera izan duena Unai Perezen erantzuna bikaina izan da ongi kokatua zegoen ondarrutarra. Barrotik jokatu nahian Gorka Agirre baloia atzeratu dio Antxon Jasori berriz ere. Agirre, busturiarrak silero aurkitu du. Bilbotarrak gidatuko du erasoa. Barrutik jokatu du Jon Guruzetarekin. Kontrola etzen erraza. Gaur pasean kale egin du Jon Guruzetak. Alboko sake izango du Mirandesek. Ongi lehen ukituan Iñigo Bizente atzera jokatu du Mesegarrek orain. Odei Orantzarekin eskuinetik metroak ditu Iago Lopezek. Erasoa dihoa Iago López bere burua lurrera bokata eta bikain indartsu orain Rementeria. Barrutik Meseger, keino egin du gorputxa, zeinen ongi jokatzen duen jokalari honek. García Dalbeniz, Bizenterekin jokoan, ongi baliatu du gorputza adirokoak. Baloia atzeratu egin behar izan dio, Odei Onandiari. Meseger zelai erdian bakarri da, burua altxadu. San Bartolome etorri zaio presioan, bikain orain Meseger, kontusan Iago López aria barruan sartzear. Baitago erdirak eta saiakera Antxon Jasok desbideratu du erdirak eta hori kornerra izango du orain Mirandesek. Partidako lehena Lolo Eskobarren mutilentzat. Jaurtitzaile lanetan Imanol García Dalbeniz. Kontuz honekin lehen esan dugun bezala esker bikaina baitauka. Motzean jokatu du García Dalbenizek, aria barruan sartzea da. Alare kosta egin zaio erasoko posiziotik irtetzea Gaiartakoari jokoz kanpoko posizioan utzia zuten bere taldekide horiek.
Nahi perezek ez dauka denparari galtzeke dagoeneko baloia jokuan. Jarri du atezainak. Nabeira, barrutik jokatu du Victorrekin, Victor. Egalera, asko jeitxia. Partiako lehen amaos minutu hauetan, barrutik Gorka Agirre. Unai Nabeira buru altxadu eskerrean Kortazarra aurkitu du. Ondarrutarrak lehen ukituan barrutik jokatu du Kaborekin, kontuz honekin, ez ditala baita Jon Cabo. Ezkerretik eskuira jokatu nahi Jon Cabo, jaurtik eta urrutitik Victor San Bartolomek. Adi zegoen Raul Izoain. Ongi moldatu da Mirandeseko kapitaina indartsua zen Victor San Bartolomeren jaurtik eta zaiakera. Alare erres harrapatu du baloi hori Raul Izoainek. Atezain beteranoa da Lizoain, hortxe duzue errepikapena urrutitik saiatu da Victor San Bartolome indartsua zen behiren zaiakera. Alare errez Raul Izoain. Hortxe duzue atezaina baloiarekin. Eskerretik jokatu du Victor Sanchezekin, metroak ditu atzelariak barrutik Meseger. Mirandeseko baloi guztiak bere oinetatik pasatzen dira, zeinen jokalari garrantzitsua izan daitekeen Meseger Lolo Eskobarren interesetarako. Eskuinetik orain Iago López metroak aurreratu nahian, Letitxekik jokatu du Rementeria metroak irabazi nahian, ongi presioan orain Zurigorriak. Atzetik jokatuko du Antxon Jasok. Presari gabe orain Bilbao Athletic gauzakarri dauzka Delasotaren taldeak. Barruan zegin aian orain Alvaro Nuñez, atzera jokatu du Jasorekin, presioan irtelin aian orain Letitx. Eskerrera jokatu du Unai Perezek, presioa aurreratu nahian orain Mirandeseko jokalariak. Alare estira bat ere urduritu Leoi Kumeak, kontu zain, gaizki neurtu baitu Imanolek, metroak dauzkorain Jon Gurtzetak, barrutik San Bartolomeren laguntza duka. Ongi bueltatu da García Dalini defentsalan, eta barrutik jokatu du Gurtzetak Gorka Agirrerekin, espentsatu egindu eskerra jokatu du Kortazarren bihar diraketak. Mirandeseko jokalari baten gorputza inotu, kontuz buruka da, gutxi gatik joan zaio buruka da hori kanpora Jon Cabori. Ongi landu dute altzetik aurrera eskerretik eskubira jokaldia Bilbao Athleticeko mutilek. Hortxe duzue zeinen intentsio txarra zeukan Jon Caboren buruka da horre gainetik pasan aiztuen Raul Izoain. Azkenean bere buruka da langa gainetik galdu da. Zeinen ongi orain Meseger. Eskuinera jokatu Rementerekin, berri ere Meseger zela jardian jaunda jabe momentura arte zela jardi horretan Mirandeseko sortzi zenbakia. Buru altxadu baloia sakonean Vicenterentzat. Vicente eta Guruzeta nor baino nor, ea nor gaientzen den. Vicente aria barruan sartunda eskerra zer dirak eta ona da buruz urrundu arriskoa Nabeirak. Ongirten dira defentsa lanet horietatik, atak horietatik. Zurigorriak abantaia mandu epaileak, kontuz lurrean minartua geratu baita Gorka Agirre. Karrasia ozen entzun da gasituagan. Busturiarra lurrean minartuta ematen du dagoeneko sutitu dela Bilbao Athleticeko hamar zenbakia. Jokoa dagoeneko abian da Zamudion. Gorka Agirre bera baloiarekin, ongi jokatu du Kaborekin. Nabeira zela jardian, kontuz toki txarrean galdu baitu baloia Nabeirak. Adizegoen Jon Sillero, ongi orain Durangarra. Eskuinera jokatu du orain San Bartolomek. Metroak dauzka Jon Gurtzetak, buru altza du Donostiarrak. Atzera jokatu du Alvaro Nuñezekin. Momentura arte gutxi ikusi dugu erasoan Alvaro Nuñez. Jon Gurtzeta pasea sakonean Kaborentzat, aria barruan da, kontuz erdirak eta ona da erdirak eta busturiararen errematea zuen espero baloi hori. Gorka Agirrek ezkerrez egin du boleakada, mantxo-mantxo heldu saio eskuetara Raul Lizoaini. Alare, ongi momentu honetan Bilbao Athleticeko jokalariak partidan sartu da. Momentu arte mendean dituzte Mirandesekoak. Alare, marka gaioan aldaketarik ez, utxean gara gasituagan. Barrutik Marcos López, eskerrera jokatu du Sanchezekin.
oraindik ere Arrobiko jokalari askorekin jokatzen Mirandes taldea erabat berregituratu behar izan dute Andubakoek 20 baja eman dituzte, utxitako jokalari asko dituzte, libre etorritako asko ere. Alare, oraindik bulegoetan lan ugari egiteke geratzen da Mirandan, merkatua luzea izango da Anduban. Lolo Eskobarrek dagoeneko esan du dagoenarekin aritu beharko dutela, oraindik ere taldea egiteke dagoela. Alare, lehen partida hauek oso garrantzitsuak dira talde kimika hori lantzeko, eta batez ere fisikoki aurrera pausotxo bat emateko. Lolo Eskorrek adirazi izan du aurre denboraldian burua ere txipa aldatzeko balio izaten dutela denboraldi aurreko partidek. Azkenean fisikoki lankarga handiak daude lantzaiotan, lantzaio bikoitzak eta hirukoitzak egiten dira denboraldi aurrean, luze egiten da denboraldiaren sasoi hau, eta azkenean txipa aldatzeko bikain etortzen direla mota honetako partidak. Lindartxuera Enalbaru Nuñez. Hortik eta zuzenean Listoainen eskuetara. Listoain. Sanchis presionarain Víctor San Bartolome. Daionain jarekin jokatu du Raúl Listoain. Ongi irten dira presio egoeratik orain Mirandakoak. Presioan da Juen orain, bikain lanean orain Durangarra atzera jokatu nahi izan du Gorka Agirrerekin. Baloia betza berreskuratu dute Mirandakoek. Gorkoan neurrik eta zaila dute Zurigorriek, aurrean Smartbank ligako taldea dute. Maia bat gorago daude Mirandesekoak, alare momentu arte ez diote aurpegia kendu partiari, aurpegia galdu. Erdirak eta eskerrek Imanolek, bertan Simonek bilduko du baloi hori. Ongi defentsa lanetan laguntzen orain Jon Cabo, arriskua urrundu du bilbotarrak. Pixkanaka pixkanaka ematen du Mirandes metroak irabazten ari dela. Urrutetik saiak erain Mesegerrek, zuzen zuzenean Unai Perezen eskuetara. Esan dugu gaurkoan aurkari zaila dutela, partida komplikatua aurrean Imanol de Lasotaren mutilentzat. Saspi lagun arteko jokatuko dituzte lehoikumeek, horien artean Smartbank ligako bi aurkari izango dituzte. Gaurkoan lena Mirandes, gerora Burgosen aurkare jokatuko dute. Burgos oso ongi ezagutzen duten taldea da. Iaz playoffetan Burgosen aurka galdu baitzuten Zurigorriek luzapenean. Pena izan zen kristolango denboraldia jokatu zuten Joseba Etxeberriaren mutilek, bigarren maila gertu izan zuten minutu gutxiren kontua izan zen. Azkenean sorteak bizkarra erakutsi zien aurten federazioko lehen maila horretan arituko dira Imanol de Lasotaren jokalariak. Oso talde zaila komplikatua tokatu zaila kontuzraen jaurtik eta egin baitu eskuinez. Imanolek ez du oinik abilena gaiartakoak, alare konfiantzaz dago eta saiatu eginda. Eta zaten ari ginen besala ze talde komplikatua tokatu zaila Imanol de Lasotaren mutilei. Besteak beste Badajoz, Extremadura, Racing, Logroñez, Cultural, Leonesa edota Deportibo bezalako talde handien kontra jokatu beharko baitute. Garrantzitsua hori Arrobiko jokalarien azkunderako. Partida politak zelai ikusgarriak bisitatu beharko dituzte lehoikumeek. Konsillero buru altxatu Durangarrak, barrutik jokatu du Guruzetarekin. Kontrolean bikain Donostiarra, eskuinetik Alvaro Nuñez den laguntza duka. Buru altxatu Sondikostarrak, pasea sakonean Jon Caboren bila, pasea luzegia izan da, ez da iritsi Jon Cabo.
partidako. Lehen, hogeita mar minutuak joateko hiru minutu eskaz, falta zaizkunean, ematen du pixkanaka, pixkanaka, ritmoak bera, egiten duela gazituaga normala da denboraldi aurreko lehen partida dute. Talde, biek alabiek fisikoki, karga handia dago, oinetan kosta egiten da, mugitzea, normala izaten da, partidagoetan, batez ere hasierakoetan, erritmo altu basasi, eta gerora pixka jistea, bikain orain jonguruz eta seiako keinu teknikoa erakutsi duen donostiarrak eskerra jokatu du Kortazarrekin, oera sora da ondarrutarra, bere burua lurrera botata Iago López indartxu, ala ere, alboko sakia Bilbao Athletic eraldekoa izango da. Kortazarra jarri du daguneko baloia jokoan, Gorka Agirrerekin jokatu du, beste alboko sake bat izango da Bilbao Athletic alde. Zurigorriek Uztailak 12an hasi zuten denboraldi aurrea, oraindik ere lan pila egiteke dago, denboraldia abuztuak 29 hasiko baitute. Kontuz orain Mirandes erasoan ari baita, Iñigo Vicenteri berandu egin zaio, loak hartu du Deriokoa. Ongi bueltatu dira defentsa lanetara Zurigorriak. Unai Perez barrutik jokatu du Durangarrerekin, Jon Sillorekin. Presioa aurreratu egin du Mirandesek, are presioa ez da bat ere indartsua, kontu zain kale egin baitu pasean. Álvaro Núñezek barrutik Rementeria buru altxa du. Pasea atzera García Albenizek, atzetik landuko du jokaldia veteranoak Oier Oraindiak. Eskunean Iago López, barrurantz egin du Iago Lópezek, bikain metroak aurreratzen Mirandeseko jokalaria. Epaileak ura edateko etenaldia agindu duenean. Hortxe dituzue jokalariak aulkietarako bidea hartzen. Bero egiten du gaurkoan Zamudion. Alare, eguraldia paregabea da futbolean jokatzeko. Jokalariak uraten hortzen zuen Jon Cabrelleke aurpegia, entrenatzaileak bien bitartean aginduak emateko aprobetsatzen. Hortxe ikusten zenuten ondoko armaia horretan, jende kopuru polita gerturatu da gaurkoan Zamudioko gasituaga futbol zelaira. Arroiko taldeek joko polita erakusten dute, Bilbao Athleticek bikain jokatzen du normalean. Oso joko molde bizkorra dute, ikusgarria benetan, eta jendeari gustatzen zaio gaurkoan gainera. Eguraldiak lagundu egiten du, eta zer hoberik dago zapatu goiz batean futbol partida polit bat ikustea baino. Hortxe dituzue jokalariak berri ere tokiak hartzen, eta Lolo Eskobarrek aldaketa egin du Raul Izoainek. Bere tokia utziko dio Ramon Juan Ramirezi 27 zenbakiari. Veteranoari 30 minutu eman dizkio Lolo Eskobarrek. Orain aukera izango du bere abilezia erakusteko Ramon Juan Ramirezek. Falta oso urrutikoa izango da, zelai erdian eginiko falta, kontuz askar atera baitu Iñigo Vicentek, adizteuden alare Bilbao Athleticeko atzelariak. Ongiorain Juan Urain berriro ere defentsa lanetan laguntzen, kontrasoa bideratu nahi du Gorka Agirrek, indartxuera ingurutxatu zaio Imanol García Albeniz. Rementeria bikain loratu du baloia, ongi moldatu da Mikel Kortazar,
defentsalanetan barrutik, jokatu du Juen Urainekin. Durangarrak, bikain irten da atak horretatik metroak ezka orain, Victor San Bartolomek. Buru altxaldu Victorrek eskuinetik, Jon Guruzeta dauka. Erasoko jokaldi, gehienak eskuinetik, lantzen ari da Bilbo Athletic, Alvaro Núñez. Aurrean iman aldarka, iaz, taldekide izan dako agbiak, alabiak. Zitalak oso bata eskerretik, beste askubitik. Erasokorrak oso Joseba Etxeberriaren erasoko armetako bat. Antxon jaso, metroak ditu ahoizkoak bakarrik dago erdiko atzelaria. Burua altxadu jasok, dagoeneko kokatuak daude, bai Mirandesekoak, bai Bilbao Athleticekoak ere, estatikoki landu beharko dute. Erasoko jokaldia, San Bartolome atzera jokatu berri du. Jasorekin buru altzadu ahoizkoak luze jokatu du. Alvaro Núñezen bila baloiak, botea egindu ziztu bizian. Irten da eilolako aukerarik ez, Alvaro Núñezen zat. Presio altuago bideratuko du orain. Bilbao Athleticek luze jokatu du Ramirezek, buruz Jon Sillero. Baloia Núñezen zat, presioan Simon dago, abantai guztia Núñezen dauka, baloia loratu egindu, bikain bularrez orain San Bartolomek, pasea eskuinerantz emanen zuen orain Gurtzetak, baloia berreskuatu du Inigo Bizentek, are kale egindu deriokoak pasean. Ongi Meseger baloia landuz, Rementeria, atzerekatu du berri ere Bizenterekin, buru altzau du deriokoak, jokoran ikimena era bat aldatu du, ongi deriok orain, lurrera indartxu bota da orain. Mikel Gortazar ez dago faltarik bertan enasoan Jon Cabo. Pez, dauka aurrean Jon Cabo, abiadura erakustaldia Jon Caboren aldetik. Atzerantz jokatu du, alare luzean zaio kontrola Bilbotarrari Rementeria. Zentzua jarri nahian, Euskarria García Dalbenizekin jokatu du. Barrutik berri ere Meseger. Ongerain, Mirandes, patxada, pizkat jarriz partidari. Bien, bitartean, talde bietako entrenatzaileak. Jokalariak beroketa lanak egitera aldaketak ikusiko ditugu atxedenaldian. Meseger, seinerongi baliatu duen gorputza berriro ere. Eskuinera jokatu du Iago Lopezekin. Esan bezala pixkanaka, pixkanaka. Ei ritmoak bera egin du. Gasituagan, nekea somatzen hasia da jokalarien oinetan. Letic, jokoaren ekimena erabat aldatu, begira non dagoen Imanol García Albeniz. Erdirak eta Gaiartarrak, luze dijoa alare Rementeriak bilduko du baloi hori. Barrutik jokatu nahi izan du Simonekin, indartxu orain Antxon jaso alare Mirandesek erasoan jarraituko du, baloia berreskatu du Nabeirak. Jon Cabo defentsalanetara itxulita, kontu satzetik falta egin baitio Meserrek. Oibu, osen egin du aio. Jon Cabo kortxe duzue errepikapena. Atzetik etorrita inolako aukerarik ez baloia ukitzeko Mesegerrek. Alare, dagoeneko Cabo jokoan da. Hamar minutu partidako 45. Heltzeko. Momentuz aldaketarik ez markagailuan utxean gara gasituagan. Onandia, metroak ditu aurretik atzelariak, barrutik jokatu du Meserrekin, begira non dagoen Mirandeseko sortzi zenbakia atzelarien, erdiko atzelarien artean sartun da. Imanol, atzela jokatu du Sanchisekin, presioan bikain orain, juen orain, ala esan dio Imanol delasotak. Onandia, barrutik jokatu du berriro ere Meserrekin. Sanchis presioan bakarrik juen urain Durangarra. Ez du aukera askorik izan. Erasoan, alare, keinon tekniko bikain pare bat utzi dizkio, dizkigu juen urainek. Ia sezuen denboraldi erresa izan, lesioak tarteko partidak galdu zituen Durangarrak, bien bitartean hortxe dituzuenean, bai Kortazar, bai Taletitxere,
batak bestari parkamen ezke, ez da eserregon jokaldi horretan, jokoak jarraitzen du. Jon Jaso eskerrerako jokatu duko urtazarrekin berarekin. Metrak ditu horretik ondarrutarrak burua txadu, ez du argi ikusten nurekin jokatu. Barruti jokatu nahi izan du kaborekin aurre hartu dio Iago Lopezek. Rementeria bikain lehen ukituan orain, Simon. Buruz berriro Rementeria erratza bailitzan, zelai erdi horretan jokatzen. Kontuz pasea sakone orain Vicente Rementeriaren zat, area barruan da Rementeria. Ongi orain defentsa lanetan Antxon Jaso, luze jokatu du. Ahoizkoak arriskua urrundu du. Metroak irabazi nahi ditu orain. Bilbao Athleticek defentsak. Metroak aurreratzea. Pixkanaka. Leoikumeak setiatzen ari baita Mirandes. Simon lehen ukituan mesegara aurkitu du. Baloia sakonean. Imanolentzat bularrez kontrola ongi gaiartakoak. Jokos kanpoko posizioan zegoen Imanol García Dalbeniz kexu da. Ezkerregaleko atzelaria. Alare argi ikusi du marrasainak. Oso erasokor Imanol. Kosta egin zaio partidako hasieran, gerora partidan minutuek aurrera eginala, pixkanaka soltatu egin da gaiartakoa, geroz eta gehiago aurrean zeginez, bere jokoa erakutsiz gaurkonetan Imanol García Dalbeniz. Presioan makarri dihoa Simon atzetik errez baloia ateratzeko orduan Bilbao Athleticeko jokalariak Mikel Cortazar. Presioan Letich atxean bikain itzuli du Cortazarre metroak irabazi nahian. Ondarruarra. Falta egin diote Mikel Cortazarri. Hortxe duzue berriro ere oratu egin dute ondarrutarra. Dagoneko baloia jokoan da gasituagan. Alvaro Núñez atzean zu jokatu behar izan du sondiko estarrak. Antxon Jaso presiora dihoa Marcos López. Unai Pérez buru altxaldu ondarrutarrak, luze jokatu du eskuina galenantz. Kontrolean asmatu egin du guztiak pasean ez. Baloia babestu nahian Iñigo Vicente falta egin diote dilokoari. Vicente berak jarri du baloia jokoan Iago López. Pasea, barrutik Letich entzat. Pasea, Iago López entzat, kontuz aria barruan sartu baita Iago López. Indartxoran Jon Cabo bere burua lurrera botata. Defentsa lanetan asko laguntzen gaurkonetan Jon Cabo. Kontuz orain arriskoa rundu nahi izan baitute. Jokos kanpoko posizioa adierazi dio Simoni. Marrazainak, kontuz. Lurrean minartuta baino geratu baita. Jon Sillero hortzen zue Durangarra lurrean etzan da minken joina bariekin. Epailea medikoak deitu ditu. Horea ikusterik daukagun errepikapena. Baloia urruntzeko saiakera horretan kale egin du Jon Cabok. Aldaratzea luze irten da atzetik etorrita Simone kolpea mandio Jon Sillerori. Ematen du esker txorkatilean min hartu duela Bilbao Athleticeko erdiko atzelariak. Kolpe asko ikusi ditugu lehen zatian. Hasieran Mesegrek hartu du kolpea, gerora Jon Cabok ere, Imanolek, orain Jon Sillerok. Are hortxe korriga ikusten dugu Durangarra. Luze jokatuko du Unai Perezek. Kontuz kale egin baitu jaurtiketan. Loak hartu dorain Alvaro Núñez pasea sakonean Simonentzat. Simon eta Jaso nor baino nor. Ehazte egiten du Simonek eskuinera jokatu du Letichekin. Bueltardian ez du asmatu. Ongi orain defentsa lanetan Mikel Cortazar. Barrutik jokatu du Gorka Agirrerekin. Victor San Bartolome
Pasea sakoenean Juven urainentzat. Juven eta Sanchis, nor baino nor eskuinaldera botata Juven urain atzera jokatu behar izan du. Guruzetaren bila. Keinu egin du Jon Guruzetak, metroak atzeratu behar izan ditu donostiarrak Vitor San Bartolome barrotik jokatu duna beirarekin. Gorka Agirre, gutxi ikusi dugu lehen zatian, busturiarra. Nabeira, berriro ere. Atzetik, jokaldia landu nahian Imanol de Lasotaren mutilak. Jon Cabo lehen ukituan. Orain ba, Jon Cabo aurrekoa Kortazar zen, bueltardia eman du Jon Cabo. Pasea sakonean, Victorren bilari barruan sartua zen Sanchis ongi urtzatu zaio. Paseatzera Juven urainek estu asmatuko kontrolean orain. Victorrek, meseger. Ongi lehen ukituan. Presio egoera horretatik irtetzen Mirande, Iñigo Vicente eta Sillero nor baino nor, taldekideak izandakoak biak ala biak. Dagoeneko jokaldia eten egin du Sillerok, hor posiokatu du Mesegerrek, estatikoki landu beharko dute jokaldia Mirandesekoek. Meseger area barruan sartu da, atzera pasea Vicenterentzat. Beste aldetik landuko dute orain. Imanol, erasoan berri hori gaiartakoa, erdirak eta saiakera Álvaro Núñezen gorputzan jotu, balon horrek alboko sakea izango du alde Mirandako taldeak. Vicente, jokoaren ekimena eskuinalderantz aldatu du Iñigo Vicentek. Kontuz tokitxarra galdu baitu baloia Mirandesek, erasoan erain Bilbao Athletic, metrok ezkaurretik Juven urainek. Juven urain munduaren kontrast, aurkari zinguraturik Juven urain momentu arte metroak irabazten durangarra. Atzera jokatu du Álvaro Núñezekin, kontuz lan erdirak eta ona baita. Álvaro Núñezen partetik, ez da gutxigatik iritsi. Victor San Bartolomea asmoa ona zuen, sondiko starrak. Gutxigatik ez da heldu Victor San Bartolomea. Remirez, luze jokatu nahi izan du Iñigoren bila. Álvaro Núñez, Jon Guruzeta, erdirak eta urrutitik, indartxu orain Remirez. Abantaia guztiztukan, airekako jokaldi horretan, indartxu irten da, atezaina. Berrogeita bosgarrenera heltzeko, bos segundo eskaz geratzen zaizkigunean, ea zenbateko luzapena ematen duen epaileak. Lehen zatean estu, inolako luzapenik eman txistua jo berri du. Eta jo jaunak, jokalariak aldageletarako bidean dira guk ere atxeden hartuko dugu, minutu gutxi barru bueltan gara jaun andreok.
Bueltan gara dagoeneko jaun andreok hortxe dituzue jokalari zuri gorriak berriro ere berde egunera irteten aulkia mugitu du Imanol de Lasotak. Behin jokalariak kokatuta ez dango dizkizuegun hortzuk diren Imanol de Lasotaren amaikakoa osatzen duten jokalariak. Bien bitartean hortxe dituzue Mirandesekoak baita ere. Lolo Eskobarrek bi aldaketa egingo ditu, batetik Iago López eta Victor Sánchez aulkian geratuko dira. Euren tokia Sergio Carreirak eta Ricardo Capellinik hartuko dute. Juventusekoak debuta izango du gaurko honetan. Partida polita ikusi dugu lehen 45 minutuetan. Esan dugu partidak pixka bat aurrera egin ala erritmoa galdu duela. Halare normala da hori denboraldi aurreko partidetan. Epaia txistua behiratzen, erlojua behiratzen farkatu, txistua jo berri du eta jo jaunak partida hasia zaigu bigarren zatian. Nabeira atzera jokatu Xabi Arberasekin. Arberas metroak irabazten aian eskerretiko Iar López dauka, luze jokatu du Luis Bilbaoren bila, kontrolean estu asmatu gutxi gaitik Ibai Sanzek. Reminezek jarriko du baloia jokoan, luze jokatu du. Vicenteren kontrola, ondartxu oso Yusuf Diarra. Falta diazti diote Iñigo Vicenteri. Mikel Goti atzetik Jon Sigerorekin jokatu du. Barrutik Unai Nabeira. Tardia mandu Nabeirak. Goti korpos jokatura izan du. Baloia berreskuratu du Mirandesek. Letich metroak irabazten aian eskerra jokatu du Imanolekin. Lenukituan Iñigo Vicente aurkitu nahi zuen Imanole. Kontrolean ongi ala ere Letich bikain irten da ataka horretatik. Odei Onain Dia beste aldaketa taktiko bat egin duenean Lolo Eskobarrek. Orain atzelari, eskerreko atzelari lanetan Letich, bere horretik Imanol Garzia de Albeniz. Metroak aurreratu ditu gaiartarrak. Capellini metroak irabazten aian italiarra. Ezkerra jokatu du Odei Onain Diarekin. Barrutik Rementeria, presio handiarra indartxu. Atzera berri dure Onain Dia. Carreira, barrutik Rementeria. Fitxak eta bien arteko kombinazioa, ongirten dira presio egoera horretatik Luis Bilbao. Ederki orain laguntzan Mikel Gotirekin jokatu. Estu asmatu Mikel Gotik. Kontrolean baloia berreskuatu du Letichek. Rementeria partearen kontrola hartu nahi durain Mirandesek. Bigarren zatia hasi bezain larzter. De Jesus indartxu oso. De Jesus falta egin diote eskuinegaleko atzelariari. Baloia jokoan jarriko du Atletikek. Yusuf Diarra ez dago faltarik bertan. Erasoan orain Mirande. Simon ongirten da presio egoratik. Simon baloia eskuinerantz Sergio Carreiraren bila. Ongi defentsaronetara etorrita Luis Bilbao. Atzera jokatu du Meseguerrekin. Seien ongirten den ataka horretatik Meseguer. Sorte aldeko orain Simone. Kontuz arrisku egon baitaiteke. Baloia area barruan jokos kanpoko pozizioan zegoen Mirandeseko jokalaria. Jon Sillero presioan altu orain García Alberiz. De Jesusekin jokatu du. Metroak irabazti nahian eskuine galeko jokalaria. Gotirekin jokatu nahi izan du. Estu asmatu. Kontrolean berri hori egotik baloiak Mirandez den aldekoa izaten jarraituko du. Takale egin dugu guk aldaketa ematerako orduan. Iago Lópezek berdegunean jarraitzen du. Orain
eskuinagala atzeko partea Sergio Carreira osatzen du aurretik Iago López dauka. Eta Bilbao Athletic dagokionez atean Alex Padilla lauko erroan eskerretik eskubira Oier López, Xabi Arbera, Siliero eta De Jesus Euskarri lanetan Naveira eta Diarra eskuinagala Mikel Gotirentzat eskerregala Luis Bilbaorentzat Kepa Uriarte euren aurretik eta aurregi lanetan Ibai Sanz jarri du Imanol de la Sotak. Bigarren zatean partida erritmo gutxiagorekin hasi zaigu. Lehen zatia benetan bixi irten da, gerora erritmoak pixkanaka berantz egin du. Bigarren zati aldiz motelago hasi zaigu. Baloiarekin Simon metroak atzedatuz baloia aukitzeko. Mesegarrekin jokatu Simonek metroak irabazi nahian. Mirandes indartxu orain. Kepa Uriarte bikain. Fruizekoa baloia sakonean Ibai Sanzen bila. Ongi baliatu du gorputa Kapelininen aurrean. Lehen ukituan. Atzera jokatu du Kepa Uriarterekin. Naveira. Yusuf Diarra. Barrutik jokatu du Luis Bilbaorekin. Bikain eman du bueltardia Luis Bilbao kontusari hartzea Marta. Jaurtik eta dena ongi egindu. Jaurtik eta gerora mantxo-mantxoa izan da. Ez dio inolako arriskuri sortu Ramon Juan Ramirezi. Iñigo Vicente Odei honain jarekin jokatu du. Metroak irabazten orain. Veteranoa barrutik jokatu nahi izan du Imanolekin kontuz. Bikain orain De Jesus gurtatuz Alex Padiarekin jokatu du. Xabi Arberaz barrutik jokatu du Naveirarekin. Sestaoko abaloiarekin bakarri dago zelaiardean barrutik jokatu du Luis Bilbaorekin. Baloiari pasatzen utzi nahi dio Luis Bilbaok. Bikainona keinu teknikoan berriro ere Luis Bilbao. Ongi sartu da partidan gaztea. Erdirak eta saiakera Luis Bilbaok. Sergio Carreira gurutatu zaio. Kornerra izango du alde Bilbao Athleticek bigarren satiko lehen kornerra. Hortxe duzue aurreko aukera Luis Bilbao zeinen ongi egin duen jokaldi guztia. Azken jaurtiketan kale egin du gazteak. Kornerra orain eskeraldetik Mikel Gotiren jaurtiketa. Penalti punturantz errematea egitea lortu du Naveirak. Zeinen ongi gaiendu den erdilaria hortxe duzue errepikapena bakar bakarrik egin du errematea. Hala ere ez dio berak nahi zuen norabidea eman. Guztia alde zeukan Unai Naveirak ez du asmatu burukadan. Ongi orain Xabi Arbera zaurratu nahian kontrolean ez du asmatu Luis Bilbaok. Baloiaren jabetzak gutzi iraundio. Hala ere Mirandesi Athleticek jarraituko du erasoan. Xabi Arberaz arti jokatu du Unai Naveirarekin protagonismo hartu nahian erdilaria bigarren sati honetan. Kepa Uriarte Luis Bilbao erdirak eta Luis Bilbao arriskua urrundu du. Unai Naveirak kontrolean ez du asmatu. Unai Naveirak falta egin diote Unai Rementeriari. Ongi baliatutu bere gorputza Mirandeseko 28. zenbakiak. Falta egin dio Unai Naveirak. Ongi orain Meseger zeinen errez irtetzen den atzeko parte horretatik zeinen errez irabazten dituen metroak Mirandeseko 8 zenbakiak. Ematen du motelantzean egiten duela sekulako abilisia dauka. Oinandia Ricardo Capellinirekin jokatu du. Zelaiardiko marra pasaberri du italiarrak. Atzera jokatu du Inigo Vicenterekin. Kontuzain pasea sakonean zeinen ongi orain aurkitu duen Letich. Erdirak eta Alex Padiak urrundu nahi zaldu arriskua bigarren zutoinera iritsita gola egitea lortu du Sergio Carreirak. Bigarren zutoinean bakar bakarrik sartu da Mirandeseko eskuin atzelaria debuta du gaurko honetan eta gola egitea lortu du. Hortxe duzue Letitxek erdirak eta ez du asmatu baloia urruntzerako orduan Alex Padilla bigarren zutoinean bakar bakarrik heldu da Sergio Carreira 43. minutua gasituaga futbol zelaitik
Bilbao Athleticek huts, Mirandesek bat. Ongi jokatzen ari zen Bilbao Athletic, alare atzean kale egin dute behin eta sigortu egin ditu Mirandesek. Are, ea golonek minik ematen ote dion ala ez Delasotaren taldari. Partida oso ona jokatzen ari dira gazteak, esan beharra dago Mirandes bigarren mailako taldeak dila, maila bat gorago jokatzen dute eta ez diote partiari aurpegia galdu inolako momentuan Imanol Delasotaren gazteek. Lehen satian iaz ibilitako jokalari gehiago jarri ditu oraingonetan Baskonetatik eta Julinetatik igotako jokalari gehiago jarri ditu Delasotak. Oraindik ere lantzeke dago taldea. Oier López atzera jokatu du Kepa Uriarterekin, ere gorputza baliatu nahian Fruizeko, atzera jokatu du Lópezek Nabeirarekin. Presioan Simon, Nabeirak eskerra jokatu du Oier Lópezekin berri bere. Atzera jokatu behar izan du esker hegaleko atzelariak Xabiar Beraz, eskuinera jokatu du Sillerorekin, metroak irabazten orain Jon Sillero Durangarra. Gotirekin jokatu du De Jesusen laguntza zeukan, barrutik jokatu nahi izan du Diarrarekin, beste baloi bat berreskuratu du Rementeriak erratza bailitzan. Ari da gaurko goizonetan Unai Rementeria sekulako partida jokatzen ari da. Aurrean, atzean, leku guztietan dago hortzen zue berri ere. Atzetik etorrita falta argia egin dio Yusuf Diarrak. Ematen du botekin arazoak dituela Rementeriak. Hortxe dituzu, hortxe duzu jokalaria. Bi botak eskuan dituela. Laguntzailea aldagletarako bidean da. Rementeriak zapatilak aldotu beharko ditu bien bitartean. Hamar jokalarirekin aritu beharko da Mirandes. Baloia dagoeneko jokoan da gasituagan. Atzetik landuko du jokaldia Ramirezek. Oraindia presioan aurreratu nahi du orain Bilbao Athleticek. Luze jokatu oraindiak buruz jokatu nahi zuen Iago Lópezek buruz baita. Unai Nabeirak iztio norabidea eman buruka da horri. Alboko sakea izango du alde Mirandako taldeak. Ongi barrutik Meseger ikain babestu du baloi hori Xabi Arberasek. Abantaia guztia Sillerok doka. Alex Padilla Sillerekin jokatu berri du. Durangarrak metroak ditu aurretik. Unai Nabeirarekin jokatu du. Buru altxa du eskerraldekoak. Lehenukituan estu asmatu Mikel Gotik. De Jesusen zatala ere aldaratzea erasora dihoa eskuinagaleko atzelaria. Metroak aurrera irabazti nahian erdirak eta bigarren zutoinetik zetorren Luis Bilbao. Sergio Carreira ibilida abilago. Baloia kanpora bidali du golegileak. Kornerra izango du alde Imanol Delasotaren taldeak. Eskuinaletik kornerra jaurtitzaile lanetan berriro ere Mikel Goti. Esker besoa gora estrategia jokaldia Athleticeko sei jokalari arra barruan. Baloia itxirik doa. Baloia eskatu egin du atezainak. Indartxo oso eta kontu zorain kontrasoa bideratu nahi baitu Mirandesek. Bere burua lurrera botatu Oihar Lópezek. Kontu zorain arra barruan sartzer baita Simon. Bikain orain defentsalanetan De Jesus. Baloia atzerantz Meserrentzat. Bikain bueltatu da defentsalanetara Nabeira. Ataka estuan ibigida Bilbao Athletic. Alare ongi moldatu dira Delasotarenak. Behar bada loak hartu du Mirandeseko aurrelaria guztia aldez dukan. Ez du aukerarik onena hartu. Gerora ongi bueltatu dira lehoikumeak defentsalan horietara. Mikel Goti zeinen errez joan den orain eskuina galorretan. Are ongi Letich gerora
posizioa berreskuratzen, aldaketa laukoitza bideratuko duenean Lolo Eskobarrek. Marcos López berriro ere berdegunera. Víctor García ez dela iratuko da, Óscar González eta bestea Juan Duran izango da. Atestain lanetan aritz de Miguel. Atletiken arrobian hasitako atezaina iaz lehioan ibilitakoa. Orain aukera izango du Mirandesen. Atletikek bere partetik ere aldaketa bikoitza egin du. Unai Nabirak bere tokia utzi dio Victor San Bartolomeri. Jon Sillerok berdina egin du Antxon Jasorekin. 60 minutu eman dizkie delasotak. Bai Sillero, baita Nabeirari ere nekea nabari zuten oinetan. Minutu gehiago pilatuko dituzte, bai Jasok, baita Victor San Bartolomek ere beteranoek aurrera pausura eman behar dute. Goti, esto asmatu pasean, Iago Lopezek berreskoatu du. Marcos López, ongi jokatzen orain Mirandes. Marcos López esto asmatu pasean, Bulares ongi kontrolean Xabiar Beraz. Goti, atzean bakarrik aurkitu du Antxon Jaso, Oier López. Metroak aurretik dauzko Oier Lópezek, barrotik aurkitu du Victor San Bartolome. Ongi bueltardian, kapitaina Xabiar Berazekin jokatu du, zelai erdiko marra gurutzatu berri du Gernikarrak. Ongi pasea Kepa Uriarte entzat, bikain bueltardian jaurtik eta ari hartzetik. Kepa Uriartek fruiztekoaren saiakera langa gainetik galdu da. Bakarrik zegoen Bilbao Athleticeko 16 zenbakia estu birritan pentsatu. Hortxe duztue errepikapena, eskerkada indartsua zen. Lekutara joan zaio, Rementeriak berreskuratu duen beste baloi bat, 11. gaurko partida honetan, makina bat baloi berreskuratu ditu Unai Rementeriak. Barrutik jokatu du Óscar Gonzálezekin, zelako gizon puska den Óscar González. Sekulako gizon puska. Ongi Mirandes jokatu nahian, Rementeria atzera jokatu du Marcos Lópezekin. Sanchis, Kapelinik baloi aurretik nahi zuen. Lópezekin jokatu du Kapelini, orain zelai erdian kokatuta italiarra. Onain dia, metroak ditu aurretik veteranoak. Barrutik jokatu du Gonzálezekin, atzetik etorrita falta egin dio Antxon Jasok. Ez dauka denporari galtzeke alare Mirandesek, Carreira. Ea zegiten duen golegiak aurrean Oier López dauka. Barrutik jokatu du Jagorekin, Jagoren erdirak eta estu asmatu kontrolean. Carreirak, baloia berreskuratu du San Bartolomek, arriskua urrundu du Antxon Jasok. Piskanaka, piskanaka lana pilatzen ari zaio Bilbao Athleticki. Puntutxo bat gehiago jarri du Mirandesek setioa piskanaka, piskanaka Alex Padiaren area inguru horretan. Óscar González dikain baliatu du bere gorputza baloia babesteko. Atzetik etorri eta Luis Bilbao txikienak endu dio baloia alare. Luze jokatu nahi izan du Ibai Sanzen bila. Abantaia guztia onain diak zukan. Sanchis eskunera jokatu du Carreirarekin. Berri ere onain dia. Ongi orain partida kontrolatzen Mirandes. Alare baloia galdu dute Mirandokoa. Kepa Uriarte, bikain keinu teknikoan Luis Bilbao, balare ez dio engainua erosi Sergio Carreira. Rementeria, bale gorputza baliatu nahian Rementeria, bueltardia eman du. Atzera jokatu Kapelinirekin, honek zentzua jarri dio Sanchis. Berriro Rementeria, zelai erdian bakar bakarrik. Ezkerra ez baloia atzera Sanchisentzat. Jokoaren ekimena erabat aldatu du. Burusongi Oier López, atzera jokatu du Luis Bilbao, Oier López. Barruan zegin du gazteak, jokoran ekimena erabat aldatu du De Jesus entzat. Xabiar Beraz. Ba,
Atletik jokatu durain Luis Bilbaorekin Oihar Lopezek sakonean pasa saiakera Luis Bilbaok estio asmoa igarri Kepa Uriartek Loia mantxo Aritz De Miguelen eskuetara Jon Jaso eskuinera jokatu du honek Xabiar Berazekin Victor San Bartolome kontuz orain lekutxarrean galdu baitu baloia Victor San Bartolomek Marcos Lopezek metroak irabazi nahi zituen falta argia egin dio Victor San Bartolomek ezin zion utzi aurrera egiten Marcos Lopezi falta taktikoa deritzon horietakoan arriskutsua zen Marcos Lopezek metroak irabaztea hori ekirindu Victor San Bartolomek. Hortxe. Garrasika bai, Lolo Eskobar. Baita Imanol dela sota ere, aginduak emanez. Biak, ala biak. Lehen partidatute biek ala biek, euren taldiak iratzen. Bata, Salamankatik. Etorritakoa da bestea Atletiken juvenileetan aritu izandakoa aurten lehen aukera du Bilbao Atletik idatzen lehen esan dugu berak esana duela ametza betetzen ari dela esan du oso entrenatzaile exigentea dela Imanol dela sota batxutan jokalariei besarkadak eman behar zaizkiela maitasuna erakutsi behar zaiela joklariei bestetik beste batzuetan kokoteko bat emateare beharrezkoa dela joklari gazteak dira eta batutan atentzioare arreta deitu behar zaie gauzak ongi egin ditzaten beraz, berak esan zuen hori dela bere estiloa batzutan besarkadak ematea beste batzuetan beharrezkoa baldin bada kokotekoak ere emango dituela erasokor jokatzea gustatzen zaio. Imanol dela sotari askotan esana esan zaio. Atean tuki asko usten duela bere talde gol asko egiten dituztela baina baita ere gol asko jaso hala ere. Hori bertan bera geratu zeniaz juvenilekin sekulako denboraldi egin zuten, sekulako golpila egin zuten eta oso gutxi jaso zituzten. Lana gogotik egin zuten dela sotaren joklariek defentsa arlo horretan oso gol gutxi hartzen zituzten lana nabaria zen entrenatzaileen eskua nabaria zen taldean aurten ere berdina egin nahiko du Bilbao Atletikekin lehen zertzeladak ikusten ari gara gaurkoan gasituagan oso talde serioa momentura arte behintzat Bilbao Atletik gauzak nahiko argi dituela eta kontuz orain aria barruan Luis Bilbao saiak era jaurtik eta erantzuna ona Aritz de Miguelen partetik gerora behar bada Mikel Gotik estu aukerarik onena hartu alare oso ongi Bilbao Atletik orain ongi Luis Bilbao ea ikusten ditugun errepikapena hortxe duzue eskerkada indartzua behar bada erdira irten zaio Luis Bilbaori gerora Mikel Gotik lehen aukera horretan jaurtitzea ba zeukan kontrola egitea erabaki du ezta behar bada aukerarik onena izan berta bera geratu da Bilbao Atletiken saiakera hori gol aukera hori eskuinetik erasoa berriore Mikel Goti ez da ikusi aurrean zen jokatzea San Bartolomerekin jokatu du Victor metroak aurreratu nahian, ez du, Kepa hori arte aurkitu pasean, korputza baliatuz bikain orain, rementeriara, alare Yusuf Diarra gaiendu zaio, baloiak ez dauka jaberik momentu hauetan, bikain orain, keinu teknikoan, kapelin izelako, lasaitasuna, presio egoera horretan, lasaitasun oso jokatu du Juventusetik, etorritako, jokalariak bikain irten da presio egoera horretatik.
Sanchis, barrotik jokatu du kapelinekin, berriro ere oso ongi keinu teknikoan. Presioan ongi orain Victor San Bartolome, hala ere, Mirandesek jarraituko du balo jabetzarekin. Kornerra izango du orain Mirandesek. Eskuinaldetik Sergio Carreirak jarriko du baloia jokoan. Inolako presarik gabe Mirandako jokalariak, Letich eta Carreira biak ala biak, bata eskerra bestea eskoia. Batak irekia bota dezake besteak baloia erabat itxi. Eskuin besoa gora Letichek. Motzean jokatute estrategia, jokaldia, baloia orain bai area barrura, abantaia guztia, Alex Padillak zeukan, ez du baloia hartzerik lortu. Atezainak, beste korner bat izango du orain, eskerraldetik, Mirandesek, jaurtitzaile lanetara, betikoak, Sergio Carreira eta Letich. Ea orain, zer egiten duten. Sergio Carreirak jarriko du baloia tentuz. Ea bera den, jaurtitzaia. Eskuin mesua gora. Orain bai zuzenean jaurtitu, baloia bigarren zutoinera, baloiari pasatzen utzi dio. Odei, orain diak, ongi babestuaztukan posizioa sabi arberasek. Aldaketa egingo duenean, Lolo Eskobarrek. Inigo Vicente zelairatuko da berriro ere. Aholkira doa, oraingoan bai, oraingoan asmatuko dut. Iago López. Einat de Jesus, bakarri da eskuina galorretan. Atzera jokatu du Xabi Arbeazekin. Presioan Marcos López. Baloia atzeratu diote Alex Padiari. Antxon Jasok luze jokatuko duenean. Baloika da ahoizkoak. Zuzenean heldu zaio baloi hori Aritz de Migueli. Atzetik baloia landuta atera nahian Mirandes. Orain luze jokatzea erabaki duenean. Beñat de Jesusek ongi bildu du bularrez. Pasen ez du asmatu Xabi Arberasek. Indartxu orain Yusuf Diarra. Inigo Vicente. Baloia babestu nahian deriokoa. Gaurkoan lagunak partida ikusten ditu. Inigo Vicentek motivaturik irtengo da. Derioko jokalaria, Atletikek utzitako jokalaria. Odei Berandia atzera jokatu du Juan Duranekin. Honek atzerago Aritz de Miguelekin, inolako presarik gabe Mirandes orain. Pasea sakonean Oskar Gonzalezentzat, ez dago jokoz kanpoko posiziorik kontuz. Ongi orain Antxon Jaso. Ez da jokalaririk bizkorrena Oskar González. Ongi bueltatu da bere tokira Antxon Jaso eta kontuz orain zirkulako takatekoa hartu baitute De Jesusek eta Letichek. Hortzen zue zirkulako takatekoa hartu dute biek ala biek lurrean minartuta. Talde bietako jokalariak hankartera darama eskua. Letichek toki txarrean hartu du kolpea. Beña de Jesusek ematen du partidan jarraitu ahal izango duela. Letichek eskua hankartean dauka, ematen du kolpea hartu duela. Eta Mirandes bere partetik amarrekin jokatu beharko ditu minutu hauek. Kontrola luze joan zaioran Yusuf Diarrari. Inigo Vicente ongirten da presio egoera horretatik. Atzera jokatu du Rementeriarekin. Pasea barrunatz Vicenterentzat. Sanchis. Berriere Vicente ikain bueltardian gerora baloia berreskuratu du Victor San Bartolomek. Atzetik landuko du jokaldia Alex Padillak. Xabi Arberaz. Luze jokatu du Gernikarrak. Buruz
jokatu nahi zuen. Kepa Uriarte, kongi bai sanz, Kepa Uriarte, Fruizekoak burua altxadu eskuinean, goti daka lapraste egin du Mikel Gotik, gaur, ez du egunik onena momentura arte eskuin egaleko jokalariak, Gorlizekoak. Burumak urrik usten ari gara Mikel Goti, alare kalitate ikaragarria duen jokalaria da iaz ere. Bilbao Athleticen aritutakoa konfiantza eman zion Joseba Etxeberriak aurrera pausua eman behar dugu. Aurten momentura arte behintzat ez da goixik onena izaten ari. Gura edateko atxedena agindu duenean Epaia Jaunak, entrenatzaileak aginduak emateko aprobetxatzen. Epaileak eurak ere uraten, beroak bera egin du bigarren sati honetan, alare bero egiten jarraitzen du Samuelko basitua futbol zelaian. Partida polita ikusten ari gara. Ematen du Dela Sotak aldaketa egiteko aprobetxatuko duela. Gorka Agirre berriro ere berdegunera, ea norden berdegunetik irtetzen dena. Ematen du Victor San Bartolomek dagoeneko gaurkoak egin dituela. Atxeden hartuko du Bilbao Athleticeko sortzi zenbakiak, hortxe duzu ebien bitartean golaren errepikapena eskerretik erdirak eta Alex Padiak ez du baloi aurruntzean asmatu, bigarren zutoinean bakar-bakarrik iritsi da Sergio Carreira debuta zuen gaurko honetan eskuinagaleko atzelariak eta debuta egiteko modurik honena aukeratu du golarekin egitea. Yusuf Diarra atzela jokatu du Mikel Kortazarrekin, ematen du Antxon Jasok ere aholkirako bide hartu duela. Xabi Arberaz burua etxatu Gernikarrek barrutik Agirrerekin jokatu du Mikel Goti az egiten duen Gorrizekoak, barruan zegin du jaurtik eta egin dezake, jaurtik eta egin du Sanchisek kornerrera dezbideratu du alegin hori. Ongi orain Mikel Goti, aria barruan sartu da, ez du birritan pentsatu, kornerra izango du alde Imanol de Lasotaren taldeak. Mikel Gotik berak jarriko du baloia jokoan, eskuinaldetik. Ea zer egiten duen Gorrizekoak. Eskerresoa gora, estrategia jokaldia, Bilbao Athleticeko sei jokalariari barruan. Baloia itxita doka, gurpila eman dio. Ez dut oinean, Odei Onaindiak urrundu du arriskua. Beñat De Jesusek jarriko du baloia jokoan, Gotirekin jokatu du, lehenukituan. Beñat aurkitu berri ere, barruan zegin du De Jesusek. Pasea Gorka Agirreren zat, aurkari singuraturik itzegoen. Rementeriak Iñigo Vicente aurkitu duenean, atzean utzi nahi du Xabi Arberaz, ongi orain Iñigo Vicente eta Xabi Arberaz lehian biak ala biak. Falta egin dio Xabi Arberazek txartel horia ikusi du Gernikakoak. Hortxe dituzue biak ala biak lehian, falta argia izan da oratu egin du kamisetatik Xabi Arberazek Iñigo Vicentek. Falta arriskutsua izan daiteke. Eskerrera botatako falta jaurtitzaile lanetan Letich eta Iñigo Vicente bera. Esian bi jokalari jarriko ditu Alex Padillak, ea nola moldatzen diren lehoikumeak defentsa lanetan. Eskuin besoa gora, estrategia jokaldia. Baloia bigarren zutoinera, Xabi Arberazek berak urrundu du kontuz Marcos Lopezen saiakera, arrisko urrundu nahian orain Yusuf Diarra, buruzin ongi orain Mikel Goti. Baloia berreskatu du Ibai Sanzek, eskuinetik irten nahi du kontrasoan Bilbao Athleticek Sergio Carreirak baloia zuzen zuzenean armaiara bidali duenean. De
Lasurrek jarriko du baloia jokoan, barrutik jokatu du Mikel Gotirekin. Protagonismoa nahi du Gorlizekoak, ongi orain keinu teknikoan Mikel Goti, barrutik jokatu du Yusuf Diarrarekin. Mikel Kortazar, Kepa Uriarte, bueltardia ongi eman du Fruizekoak, falta egin diote Kepa Uriarteri. Baloia dagoeneko jokoan da, hortxe duzue bien bitartean faltaren errepikapena. Marcos Lopezek eginiko falta, Oier López erasoan, esto esmatu. Pasean, baloia berreskuratu nahi du Rementirak jaurtik eta egin du urrutitik Ibai Sanzek, erantzuna ona izan da De Miguelen partetik, arriskua urrundu nahi al Mirandes. Erasoan jarraitu nahi du Atletikek, kontu zegoen Mirandesek kontrasua bideratu nahi baitu. Ongi Luis Bilbao defentsa lanetan. Kortazar eta Oskar González, nor baino nor. Ongi orain ondarrutarra. Luze jokatu du Beñat de Jesusek. Ongi kontrolean orain Gorka Greseinen, ongi Usturiarra baloia babestuz. Baloia atzenantz Mikel Gotirentzat. Keinu egindu gorputzaz Mikel Goti, ari hartzean da. Baloia berreskuratu du Mirandesek, Capellini. Seinen ongi baliatu duen gorputza, berriro ere presio egoera batean. Aurkari singulatutik zegoen Juventus ikutsitako jokalaria. Falta behartu du, atzetik jokatuko du Aritz De Miguelek. Kontuz, epaiak jokoa eten baitu, lurrean daukagu Juan Duran. Hankaren atze partera bideratu ditu eskuak. Egaleko jokalariak ematen du lesioa tarteko dagoela. Hortxe duzue, esesko keinuak egiten buruarekin, ematen du ezingo duela partidan jarraitu errenka berdegunetik irteten Juan Duran. Pena da beti lesioak ikustea, are gehiago denboraldi aurreko partidetan. Ematen du hamar jokalarirekin geratuko dela Mirandes. Luze jokatu du De Miguelek, ez du baloia ongi jok, Kepa Uriarte eta Capellini nor baino nor baloia zentzua jarri nahiain Marcos López atzera. Jokatu du Letitxekin, Iñigo Vicente, zeinen ongi eman duen bueltardia deriokoak. Mikel Gote eta Iñigo Vicente nor baino nor, aurkariak atzean utzi nahian deriokoa, Beñat de Jesusek kendu dio baloia. Rementeriora izkerre galean, atzera jokatu du Vicenterekin. Pasea barrutik Oskar González entzat, oraingoan bai jokoz kanpoko posizioan zegoen. Aurrelariak alare begira zein tokitan agertzen zen begirriro Sergio Carreira. Dagoeneko partidako azken 10 minutuetan sartuak garenean, gogoratu Mirandes utxeta bat gaientzen ari dela Bilbao Athleticen aurrean. 53. minutuan Carreirak eginiko gola tarteko. Beñat de Jesus aurrera jokatu du Agirrerekin. Busturiarra Capellini du aurrean, zeinen ongi babestu duen baloia berriro ere Letitxek arriskua urrundu duenean. Ongi hartu di aurre orain Beñat de Jesusek, Gotirekin jokatu du. Honek zentzua jarri dio, barruan zela erdian bakarrik da Yusuf Diarra, atzera jokatu du Kortazarrekin. Ondarrutarrak Oier López aurkitu ezkerrean, erasora Oier López erdirak eta zaiakera. Iago López eta Oier López nor baino nor, azkenean ematen du Mirandesen aldeko alboko saka izango dela. Presarik gabe orain Mirandes. Luze jokatu du Carreirak, buruz indartxo orain Oier López. Bularrez baloia jaitxin nahian Kepa Uriarte, baloia baestu nahian Oskar González, aurkari zinguraturik zegoen, atzetik landuko du jokaldia Bilbao Athleticek. Alex Padilla ezkerrean Kortazar aurkitu du. Ongi orain Mikel Kortazar. Xabi Arberaz, metroak irabazi nahian Gernikarra. Barrutik jokatu du
Gorka Agirrerekin kontrasoa bideratu nahi orain Rementeriak eskerretik Iñigo Vicente aurrean Xabi Arreaz dauka areaz sartzean. Iñigo Vicente bikain orain Yusuf Diarra bertatik bigarren lerrotik sartzen baitzegoen Unai Rementeria. Ongi orain, defentsalan eta ongi lan eginez Bilbo Athletic. Irasora du orain dela sotaren taldea. Agirre eskuinara jokatu du Gotirekin aurrean Letitxe dauka area ertzean sartzear erdirak eta arriskua urrundu du buru Santxisek. Sergio Carreira, Luis Bilbao presioan zetorrela atzetik jokaldia moteldu du Mirandesek. Ez da normalena, baina gaurkoan ematen du partida guztia jokatuko dutela bai Letitxek, baita Odei Onaindiak, baita Rementeriak ere. Ematen du, 80 minutuak emango dizkiela. Lolo Eskobarrek, ez esan bezala, ez da normalena denboraldi aurreko partietan, batez ere lehen partidan, normalen aldaketa ugari egiten dira. 45 minutu jokatu, rotazioa jokalarien artean. Alare, gaurkoan Eskobarrek minutu sort handia emango die aurretik esandako jokalariei. Santxis, atzera jokatu dute Miguelekin. Ez da esmatura inde Miguelek pasean, Yusuf Diarrak berreskoatu du baloi hori, barrutik egatu du Kepa Uriarterekin, berri ere Diarra. Bolikostakoak ongi baliatu du gorputza, eskuinean Goti aurkitu berri du. Ongi orain, Beñat de Jesus erasora, Iñigo Vicente lanean orain, defentsa lanetan. Beñat de Jesus eta Iñigo Vicente nor baino nor, ateko sakea izango da. Mirandesen alde. Ongi landu dute jokaldia Bilbo Athleticeko jokalariek. Mikel Gotik ongi ikusi du Beñat de Jesusen igoera. Alare, ongi orain esfortzuan Iñigo Vicente. Ezkerretik Letitx erasan eridenean, ongi berrire Beñat de Jesus defentsalanetan. Rementeria bakarrik da, Carreiraren laguntza doka. Barrotik jokatu nahi izan du Iago Lopezekin, aurre hartu dio Mikel Kortazarrek. Falta adierazi diote ondarrutarrari. Hortxe duzue errepikapena, indartxu etorri da atzetik Mikel Kortazar. Falta adierazi diote. Capellini ez duela ingoen asmatu kontrolean, alare baloiak bidalden zen aldeko aizaten jarraituko du Iñigo Vicente eskerrean. Jon, señoron giloratu duen baloia Rementeria aurkitzeko. Eskunean, Sergio Carreira, barrotik Rementeria baloia babestu nahian, Yusuf Diarra aurretik dauka, ez dago faltarik bertatik. Luis Bilbao, kontrasoa bideratu nahi du gazteak, baloia atzean utzi du, barrurantz egin du Luis Bilbao, Yusuf Diarra aurkitu du, baloia loratu egin du. Gorka Agirreren bila, Busturiakoaren jaurtik eta langa gainetik galdu da. Ongi orain, erasoko jokaldi antolatzen. Bilbao Athleticeko jokalariak zaila zen, hortxe duzue, etzen posiziorik erosoena. Alare, baluia kanpora joan zaio Gorka Agirreri. 2 minutu eskaz, 80. iristeko. Gogoratu, Mirandes utxeta bat gaientzen ari dela Bilbao Athleticen aurrean. Yusuf Diarra eskerrean Oier López aurkitu du, barrutik berriore Yusuf Diarraren laguntza duka, atzera jokatzea erabaki du Mikel Kortazar. Xabiar beraz, Gernikarrak bideratuko du erasoko beste jokaldi bat. Herrera Yusuf Diarra. Baloia eskerrez loratu egin du Luis Bilbaoren bila. Abantaia guztiaritz de Miguel Aizokan. Baloia ondoko marratik galdu da.
beste ateko soake bat izango da Mirandesen alde. Partidaren ondarrean gaudelarik, partida pulita ikusi dugu, ziztu bizian hasitako partia intentsitate handiz jokaturikoa, batez ere lehen 30 minutuetan, gerora normala denez, intentsitateak bera egin du nekia ere somatzen hasia da. Are, zertzeladak ikusi ditugu Imanol de Lasotaren lehen proiektu honetan, jokari interesgarriak ikusi ditugu, keinu tekniko bikainak, kombinazio oso onak, egia da momentu arte Bilbao Athletic galtzen ari dela, alare denboraldi aurrean emaitzak ez dira garrantzitsuena, metroak eta kilometroak pilatzea da, kontu salare, falta arriskutsua izan daitekelako partiako 80. sartuak gaudenean. Azken aukera izan dezake Bilbao Athleticek. Gorka Agirre, baloia loratu egin du bigarren zutoinera, buruz errematea egin nahian. Mikel Goti, ez da dugu partiako azken azela txistua jo berri du Gorka eta Joiarunak gogoratu Mirandesek utxeta bat irabazi diola Bilbao Athletici gogoratu baita. Arratsaldeko lauretan Athleticek Borussia Dortmunden aurka jokatuko duela YouTubeko kanalean. Jarraitu ahal izango duzuela, guk dagoeneko ez daukagu gehiagorako denborarik, mila esker zuen arretagatik.